daukagu pixkat senderismoko aktibitatetan edo beharko ditugun gauzak. Camino Santiago, horrelako aktivitate, senderismoko aktivitate horrelako entzat. Hemen ditugu pixkat motxila, 30-35 litrokoa, horrekin basteko zaigu. Gero beharko dugu ropa, premisa izaneko beha lehenengo kapa, beti izan bardula gure izerdia kanpora ematen duen materialekin, bi alkandora eta beste kamiseta berdin. Gero galtzak, galtza fin batzuk, luzea eta motza, pixatu dozeko, berdin. Gero bigarren kapa, pixkat beroa ematen duen kapa, izango litzake forro polarren antzeko bat. Eta azkenez, hirugarren kapa, izan bardula pixkat, euria egiten duenen, edo haizea, edo beharko kapa izante bat. Hau izango litzake goretesekoa eta bestia jaidenekoa. Bide bat oso harinak eta horrelako aktibentzako oso erasoak. Gero hemen ikuste jartzezakegu bai, bizera bat, buruan jartzeko guzkia hotze duenean. Hemen betaurrekok eta krema. Gero zer beharko dugu, bidean zer jateko, barritak eta gelak eta hidratazioa. Hemen kamen bat da, oso ona dala, hidratatzeko. Oso erraiz batzen dugulako eta edateko erraiz dalako. Oso gomendagarria. Gero guia bat, edo zein gauzak tarpetan egizteko, bengo gunean ikusteko zer etapa daukagun eta dena prestatzeko. Gero sako harin bat, 6-7 gramoko sako bat, basta bat. Gero neceser bat eta pixa potekin txiki bat. Eta hanketan, zapati harin bat, gero galtzardiak onak izan badia, onpoiak eta zeukitzeko, eta txerpetarin batzuk bai, txerpetan izterakoan olatzeko, eta gero dutxatzeko, eta gauza guztia gozendako. Eta azkenean pixat bastoiak. Bastoiak ez dira herri horrezkoa, baina oso gomendagarria dira, laguntze dute. Amanitzak egu bi, o bat, bakoitzaren nahi duen bezala. Eta, honekin ja,